hariko zailuna, Azkoiti gara dugu. Jon Unanue, buenatxo, irugarna, txalo batez. Hogeita lau urteko mutila. Bigarren, hariko dena, errezilkoa, Aimar Irigoyen. Zazpi aldiz, harri horien txapelun. Aurten ere, gorro-gorta etorrita. Hirugarren, hariko dena, Jokin Eizmendi, Zaroztarra. Azkeneko bi urtetako txapelduna. Laugarren, hariko dena, Orilotara dugu, Aimar Galarga. Harri horien gau ere, erabat ikusten oitu girena. Eta bosgarrena, azkenik hariko dena, Imanol Ilarmendi, Korta Berri, Aiakoa. Hoitxe bostak izango dira, 2016ko txapelketa honetan parte hartuko dutenak. Laguntzaileak, bere aia eta anaia. Jose Unanue eta Asier okerazpanao epaileak emango diote Asier. Eman diote Asier. Eta Aimar Galarga Lane.
125 kiloko. Ocho, bien, a ver. Wow. Iru. Amar. Amaika. Amabi. Amairu. Amaro. Amabos. Amase. Ondoren, Jokin, egunetik berriro ere. Kiloko horrek ere zen ikusten duzuen. Atzo eraniko zerekin, esutzo kopa. Eta hortxetan, anean, Jokin ezunik. Zazpi. Horren, hori dutara zenko dugu lanean. Galarraka. Azkoitiko makirietan, herri poza alaietan. Azkoitiko makirietan, kontxetik etorriko da dultzinaren doinuetan. Azkoitiko makirietan, herri poza alaietan. Jose eta Jose Mari, Romeri ze Romeri. Jose eta Jose Mari, hauekin hirugarrena da Xantia eta Balari. Jose eta Jose Mari, Romeri ze Romeri. Xanbea herria aztezuko da, Eta hotxo dut, ganean. Dultzinaren otzorrotza, dantzadon duen ahotsa. Dultzinaren
Hau, aldiz, adi honiek txapelketa honetan parte hartzen. Eta hortxe danean, Zarauzak. Viernes. Bost. Sei.
Airetik duena. Hortxe zidurren. Lau. Zazpi. Hau da jo. Eta hortxe, gane nasekera Aimar Iru. Iru. Ama. Maika. Amabi. Amase. Amazazpi. Hemezortzi. Hemeretzi. Eta jogi erdibide. Bat. Bi. Hortzi jaso da. Eta bikaina. Hortik egitu da. Behatzi. Ama. Amairu. Amalau. Amabost. Amasei. Amasei. Manitrabuzagin arteko sasi artean jainua, egungo bere ez don ikusi eure garrian gorua, egungo bere ez don ikusi eure garrian gorua. Eta hortxe da, ganean, hori ez da, Aimar Galan. Bat. Bi.
Zazpi. Zortzi. Hamaika. Hamabi. Hamairu. Bosgarren, bakoitzak bere lanak egiteko. Ostera bere egongo dituna barkazarrakak uban. Ostera bere egongo dituna barkazarrakak uban. Hamaika. Bueno, sari aldaketari egingo dugu. Ondoren jarriko gero, sari da, tertzen baina, atzetik aurrera, ondio zela xe, una nube, goeratxo irugarrena, atorrela, aurteko bosgarren, izan dugu, eta laute, Benito Luis, Euskadiko, Euskadiko, Laukia €1,95 eta jaso ditu. Laugarren egin duena, Imanol Illarramendi, Korta Berri. Otore Dadila, Irugarren, Aimar Galarraga, Orilla Dada, ¿pueden hablar? Venga, venga. La Orilla de Sastre y Unido. Irugarren, Santa. Usted dice, mejor a
eta asko bigarrak. Bigarren, Jokin Eizmendi. Sei mila behatzen dut abela Moskio, eta jaso ditu Zaralzara. Azken dut txapetu, aurten bigarren, horret bai. Mauari Iraga, Euskadiko Federazioko ordezkariko zailu, eta emango dio. Eta 2016ko txapelduna berriro ere zortzigarren aldiz Aimar Irigoyen. Txapela Mauari Urangak, Irigarrak hortxe. Recuerdoa eta saria.